Bueno, Euskal Herrian hiru sistema desberdin nagusiki erabili izan ditugu. Itsasaldeko Euskal Herrian, hori da Bizkaia, Gipuzkoa, Iparralde osoa, Nafarroako iparraldea, baina ia erdia. Eta Arabako iparraldean deitura gehienak baserri izenetatik etorri dira, edo etxe izenetatik etorri dira. Gero erdialdean Gasteiz inguruan hori Lautada inguruan eta Estellerrian, Eldizarrerrian hor gehien bat erabili izan dira deitura konposatuak. Hasieran badago familia izena, Otsoa, Lopitz, Ortiz edo dena delakoa, ladron. Eta gero toponimo bat, herri izen bat, ezta? Eta gero badago Euskal Herrian euskara aspaldian galdu zen ingurua, ba Nafarroako hegoaldea, Arabako hegoaldea, Bizkaiko mendebaldea eta hor erdal sistema erabili izan da jakina, ze hor erderaz egiten baita. Zergatik sistema desberdinak? Bueno, ba iparralde Euskal Herri Atlantikoan edo itsasaldeko Euskal Herrian, ba, bizi izan gara sakabanatutako etxeetan. Etxe guztia zeukaten izena, eta gainera herrietan izenak ez ziren errepikatzen. Eta errepikatzekotan egoten zen bereizteko sistemaren bat. Pues, Lebario jauregi, Trania jauregi, baina jendeak normalki erabiltzen zuen bakarri jauregi. Orduan, zuk herri horretan esaten baldin bazen nuen, Martin jauregi, zuk bazenekien, nor zen pertsona hori eta non bizi zen. Orduan horrekin aski zen pertsona hori munduan kokatzeko. Eta Araba eta Estellerrian berriz jendea bizi izan da herri txikietan. Herri txiki horietan etxeek ez daukate izenik, normalki 7, 8, 10 etxe izaten dira, ez asko zere gehiago. Eta orduan hor behar zen batetik zein familiaz ari zinen, Ortiz, Otsoa, Ladron, eta bigarrenean zein herrikoa zen, ze herriak elkarren handiko zurbil daudenez, bakarrik esan ezkero Eneko Ortiz egongo zen herri guztietan, egongo zen bat gutxienez. Holan, esaten zenuen, Eneko Ortiz argo maiz, eta zuzunuk pasenekien zein herrikoa zen, zein familikoa zen, eta zein persona zen. Orduan horregatik sortu ziren sistema horiek. Nolabait, gure munduak baldintzatzen gaitu. Munduan zar, esan dugun bezala, badira sistema desberdinak eta gu daukagun sistema nagusiki Eliza Katolikoak finkatu zuen. Baina jende gitzik daki, Euskal Herrian gure sistema bazeukala berezitasun bat. Zein zen hori? Ez Euskal Herri osoan, baina Euskal Herri gehienean seme alabek hartzen zutela amaren deitura, ama etxeko jabea baldin bazen. Ama, baldin bazen baserriaren jabea, orduan seme alabek hartzen zuten bere deitura. Eta Ibarra familia famatua, Manko Bilbaoren sortzaileak izan ziren horiek, 18. mendean, bi belaunaldi segiduan, eraman zuen deitura Andra batek. Eta Andra horrek pentsatu zion alabari, eta alabak pasatu zion semeari. Pizkat, jendeak, eta jendeari gertatu izaten zaio askotan egiten duela familia zuhaitza, joaten da registroetara eta papatean deskubritzen du amak eraman zuela eta pentsatzen du hor zeuzera raro egin zela. Eta ez hori izan zen, ama zen etxeko jabea eta hor duen amak ipintzen zuen deitura. Eta hori soilik Bizkaian? Ez, hori Bizkaian foruak geneukalako, baina Bizkaitik kanpo bebai eta hoien hart, Nafarra bereko ikerlaria famatuak amaren deitura zeraman eta ez aitarena. Euskal diaspora azten da Amerika deskubritu zenean, ezta? Hori, eta pizkat 1500-etik aurrera ziren euskaldunak ara joaten, baina deitura, gaur egun ezagutzen dugun deitura sistema Trentoko konzilioan, hori 16. mendearen erdialdean finkatu zuen Eliza Katolikoak erregistroak sortu zituenean, bataio eta eskontza eta eriotza erregistroa sortu zuen eta orduan finkatu zen deitura guk orain ulertzen dugun moduan. Orduan, Ameriketara joan ginenean sistema eginda zegoen eta Eliza Katolikoak Ameriketan, Filipinetan zein abaltzizketan sistema berbera aplikatzen zuenez deiturak berdintzu garatu.